rebelde honetan proposatzen zen, leucemia linfoblastikoa akutua diagnostikatzeko software bat garatzea, eta ba, bueno, guk ideia hori abia puntu hartuta, garatu dugu software bat diagnostikorako, eta hortaz gain, garatu dugu baita ba, gaio edo dispositibo bat, albidetzen dauena diagnostikoa inalizateko irudiak ateratzea. No pude desarrollar un TFG, llamámoslo normal, de alguna manera. No tuve la oportunidad de una empresa, pero de esto surgió la oportunidad de poder empezar a trabajar en mi propia idea, que es FinYou, que trata sobre una aplicación para gestión de finanzas personales. Ideia oindala urte bat hasi izan TFG-arekin, eta hasierako ideia ba izan zen surferraldoietako taula baten hidrodinamika hobetzea difusore batzuekin. Eta pandemiaren ondorioz, ba, proiektua pizkat gehiago eraldatu zen, eta ideia ba, prototipo bat fabrikatzea izan zen. Horretarako fabrikazio aditiboa aukeratu nun, prototipoa fabrikatzeko.